Torturaren aurkako eguna denez Euskal Herrian, pues oso kaso berezia eta argigarria den Mikel Zabalzarena dugu, ez? Horren ondoren dagoen bersio bakarra dela Guardia Zibilak akabatu zuela berarekin, torturaren bidez, eta gaur egun oraindikan ez dago inongo egiarik, aitortzarik, ze gertatu zenez. Horren harira, orain dela hiru hilabete, hartu genuen mozio bat udalbatzan, esanez Donostiko udala, Mikel Zabalza, Donostiko debuseko langilea zen eretik harira, Donostiko udalak batzula erantzunkizun bat, bere kasua argitzen eta egia bilatzen hasteko. Onartu zuten udalbatzan hori, baina pasadira ia hiru hilabete eta oraindikan gure eskaera zen baiekin biltzera bide bat eman komuna egiteko, baina oraindikan ez digute erantzun. Eta gaur egun ez dago erantzunik, horregatik atzo berriz erregistratu genuen eskaera bat, interpelazio bat eginez, udaletxeari batzorde bat osatu dezan gurekin eta torturako biktimekin. Aldiz, Donostiko udalak erantzun duen keinu bakarrarekin izan da, justo aste honetan eran egun hemen nire atzean dagoen pareta hau Mikel Zabalza gogoan zeukan mural bat, eta justo orain dela bi egun ezabatu dute udaletxeko langileek beraiek, norbaitek aginduan, oski.